aurkeztu duzue gure esku azkenen urteetan egin dugun lana, galdeketa, herri galdeketa baten alde, referendum baten alde, gure etorkizuna erabakitzeko eskubidearen alde. Hasi ginenean, ez genuen ez da pentsatu ere egiten, Zoraluzen bertan, egin algenuelik alako galdeketa bat, normaltasunez, domeka baten, eta galdetzea Euskal Herriko etorkizun politikoaren inguruan. Ba, esate baterako Eskoziarrek egin zuten bezala. Ez zuten irabazi, zen atera independentzia galdekoak, eta gaur egurren resuma batuan barruan jarraitzen dute. Oraingoan, gure eskuk ere, paso bat eman nahi du harutzago. Hau da, herri galdeketak izan zirelako nolabait, ba bueno, ariketa moduan eta entrenamendu bat, hoi nahi dugu partidua jokatu. Partidu hori, izatea, erabaki horra. Alde batea, edo bestera. Galdera ere, zabala. Dana dago, hitz egiteko, berbaiteko, adosteko. Gaur egun, aukeratxo bat badago, EAN bintzat, autogoberno ponentziaren bidez, ba, aurrera pausoren bat emateko. Eta alde horretatik, gure aletxoa, gure buntxadatxoa, eman nahi dugu prozesu honi. Bueno, lehenago, lehenik eta behin ulertu behar duguna da, bost urte hauetan gure esku zer egin duen azkenean erabakitzeko eskubidea mai gainean jarri eta hori sozializatzen. Herri galdeketa hori izan du da, ildo estrategiko nagusienetako, baina tresna hori eraginkorre eginez tokian toki. Eta hori benetan da importanteena. Benetan importanteena da tresna, osea tresna daka benetako garantzia modelo horrek. Eta behin hori ikusita ikusten genuen salto bat eman behar genuela zentzu horretan. Orduan, bost urte hauetan egondu geha erabakitzeko eskubidearen alde jendea batzen, eta orain da, erabakitzeko eskubidearen alde egotetik, alde egiterakaren salto hori eman nahi den. Orain abiarazten dugun bidea, ezin dugu bakarrik abiarazi. Ez da gure eskuren kontu bat bakarrik. Hau herri ekimen bat izango da. Eta horretarako gure proposamena da, eragile sozial eta politiko ezberdinekin batu eta benetan denon artean herri ekimen bat aurrera eramatea. Mugimendua bizirik mantentzen duten horietzako ere. Orduan, bazkidetza kampaina gure produktean jarri dugu martxan eta gero herrietako mailetan posibleko da bazkidegi. Gure zarmatezio esku dago, gure esku. Eskua, eskubidea, errespetua. Herria, herritarrak, etorkizuna, berba politxak ez da, ilusionantiak. Baina hain ederrak dian berba honek, ezin dia milaka eta milaka pertsonak osatutako gizakate baten aldarrikatu eta ahaztu. Eta beste gizakate bat, eta berdina. Nik neria dan erabakitzeko eskubide hori referendum legal baten gauzatu nahi dut. Eta zuk, zube bai, ez da? Egizu posible. Artezagun bidea, gure eskutakuta, bidea.